Azken osoko bilkuran, aho batez onartu da Sestao eremu tentsionatu izendatzeko tramiteak hastea. EH Bilduk aspaldi eskatu genuen moduan. Sestaon etxebizitzaren arazoa larria da, eta horregatik eman diogu baiezko botoa. Baina ikusten dugu prozesu hau premiaz aurrera eramateko konpromisorik ez dagoela. Izan ere, duela urte terdi baino gehiago, talde politiko guztiok bide hori ekitearen alde agertu ginen. Hala ere, denbora honetan guztian, gobernu taldeak ez du aurrera pausorik eman, behin eta berriz aitzakiak jarriz. EAJ eta PSeren borondate politiko falta horren ondorioz, ez daukagu alokairuaren merkatuan esku hartzeko tresnarik. Beste herri batzuetan berriz, etxeko lanak eginak dituzte, esaterako Barakaldo, Renteria, Bilbo, Galdakao eta abar. Mozio hau babestu dugu Sestaoko etxebizitza egoera aldatzeko abia puntu gisa ulertuta, eta bide horretan gure lankidetza eskaintzen dugu. Hori bai, argi utzi nahi dugu etxebizitzaren gaia ez dela jolas bat, eta ezin garela egon plan berrien eta inoiz iristen ez diren aurrekontuen zain. Sestao eremu tentsionatu izendatzea premiazkoa da.